10 hatz txipi eta 10 behatz txipi. Egilea Mem Fox eta ilustratzailea Helen Oxenbury. Behin batean, bazen haurtxo bat, hemendik urrun sortu zena. Eta beste haurtxo bat, hurrengo egunean bertan sortu zena. Eta haurtxo horiek biek, gertatu ohi den moduan, 10 hatz txipi zituzten eskuetan, eta 10 behatz txipi oinetan. Bazen haurtxo bat, hiri batean jaio zena, eta beste umetxo bat, lumatxa eder batean bildua izan zena. Eta haurtxo horiek, gertatu ohi den moduan, 10 hatz txipi zituzten eskuetan, eta 10 behatz txipi oinetan. Bazen haurtxo bat, mendian sortu zena, eta beste umetxo bat, beti gaixorik zegoena. Eta haurtxo horiek biek ere, gertatu ohi den moduan, 10 hatz txipi zituzten eskuetan, eta 10 behatz txipi oinetan. Bazen haurtxo bat, elurretan sortu zena, eta oihalezko denda batean jaio zen beste bat, ura bezain maitagarria zena. Eta haurtxo horiek biek, gertatu ohi den moduan, 10 hatz txipi zituzten eskuetan, eta 10 behatz txipi oinetan. Hurrengo jaio berria berriz, haurtxo eder polita bera, benetan zoragarria zen, oso osorik nirea baitzen. Eta nire haurtxoak, gertatu ohi den moduan, baditu 10 hatz txipi eskuetan, eta 10 behatz txipi oinetan. Eta 3 musu txipi. Bere sudurraren puntan.